Bueno, e, eh, egun guzti eskerrik asko Rafa eta eskerrik asko Alaia ere, bueno, eta antolatzai guzti hoi. Eh, bueno, <laughs> nik ez dakit ez zerrez egia esan behar izut. E, urte eh, ikasten itxasuntzien asuntoa eta galdera geroz eta gehiago eta beti daude bide berriak ezagutzen ez ditugunak. Bueno, gaur atrebituko naiz pixkat, amabost eta masi garren mende hasierako itxasera eraikuntzaren inguruan hitz egiten, baino, eh, spoiler alert, eh, <laughs> nire espezialitatea da masi garren menden. Orduan, eh, dut pixka ikonografia eta holan, baino, seguraski eskapatzen zaizki, eh, zaizki gauza pilo bat. Orduan, eh, gustatuko litzaiake, zuekin hitz egitea, besterik gabe, eh, asaltzean nire zalantzak, zeintzuk diren, ze gauza esan ditzazkegun, eta ze gauza pixka deskapatzen zaizkigun oraindik. E, Euskal Herrian, e, lau itxasuntzi ezagutzen dira ama bos mendekoak, eta lau oiek oso leku arraroetan daude, bueno, bakarra Euskal Herrian topatuta urbieta, baina bidez beste itxasuntzi bat topatu e, Newporten, Galesen, e, horregatik eman ditun bosturte resuma batuan. eta, Bueno, baina Newport da magosaren mendeko itxasuntzi bat, eta Euskal, Euskal, Herria garai horretan e, bogan zegoen. Osea, Europa mailan Euskal ontzigintza, zan pixkat gaur egun Mercedes-Benz bezalakoa. Osea, guk esportatzen genitu itxasuntziak. Eta inkluso ingeles erregeak, e, zera, erosten zituen, bueno, kontratatzen zituen, nemengo itxasera e, ontzigileak. Orduan, e, bueno, <laughs> zeiatu gara iz pixkat lau galdera erantzun eman, edo gutxienez, ba, pixkat e... idei orokor batzuk botatzea, bale? E... orokorrean esan nahi nuen besterik gabe, nik e... merkataritza eta ontzigintza asko erlazionatzen dut, Ose, finean, erlazio kulturalak etortzen dira normalean erlazio merkataletatik. Ez bakarrik erlazio politikoak etalakoak. lakoak. E, garaia, garaia bastante interesgarria da. Zer, justo amaitzen da, deitzen dioguna erdi aroa, eta irekitzen da aro berria. Baina ze irekitzen da, bueno, exactamente, irekitzen dihoa, ze eh? ez da, orain dikanez da irekitzen amaitu, ez da? hori pixka atzo komentatzen zen, nola globalizazioa, baina lehen dikan existitzen eta garaionetan ere, ba, bueno, astapen batzuk ematen dira. Denaen, gogoratu, e, Amerika ez dutela, bueno, ez dutela kolonek aurkitu, baizik eta bikingoek topatu zutela lehenago, eta lehen dikan, bueno, aurre historiatik, ba, bertoko jendeak ezagutzen zuen naut zeuden, orduan, hau pizkat gure ikuspegi eurozentrista da, eta, bueno, hori ere, ba, kontutan hartzekoa da. Bueno, besterik gabe, komentatu nahi nuen, ba, mila bostuen da meretzian, hau da, elkanoren bidaia hasi zanen, ba, garai horretako itxasuntziak bastante interesgarriak dira. Ez dira itxasuntzi ozeaniko peto-petoak, hau da, astapenetan gaude, horrein ez dute ezagutzen nola aurregin itsasoan barrena dauden arazo batzuei, eta, ba, gertatzen dana da, ba, itxasuntziak horrein dikan ez daudela erabat moldatuta erdiaroko jatorri badakate, eta zentzu horretan saiatuko naiz pixka ditze egiteen nao Victoriaren inguruan. Denaen aurre aurre esaten dizuet e, <laughs> ez dut exactamente definituko nolakoa zan, ze niken enintzateke kapaz izango, baino bai gustatuko litzake ba gutxienez kontestu bat ematea, bai ikuspegi arkeologiko zein historiko batetik. Eta zehazki, bueno, teknologian inguruan arituko naiz. Bueno, bueno, guztiok ezagutzen duzute Antonio Pigafetta eta bueltatu ziranen, ba, zera, Carlos Lehenengo erregeari erakutsi zion bere, bueno, diario famatua, ez da? Bueno, badiru di erregea ez dala oso pozik edo, bueno, ez dala arritu, ze, bueno, igual espero zuen urrea edo ekartzea, baino, pigafetak esan zion, hori, ba, topatuzula, zezer oso berezia, da? Oro ni plata, sino cosas para obtener mucho aprecio de tamaño, señor. Entre otros, le di un libro escrito por mi mano con todas las cosas pasadas día a día en nuestro viaje. Bueno, es que en fin, eh, honetan gertatzen ari dana da, ba, deskubrimendu berriak, ba, aukera berriak gertzen ditula, eta guzti hau ikuspegi merkatal batetik hartu bastan momentuan, ez da? Bueno, esan beharra dago, ba, portugesak izan ziala pixkaat, haintzindariak. E, bueno, suposatzet desagutzen duzutelea, Enrique Navigatzaia, Enrique Navigatzailea bada amagos mendeko pertsonai bat, eta berari, bueno, leporatzen zaio, ba, portuguesen abia puntua edo esplorazio hauetan. Enrique Navigatzailea, ba, bueno, Afrikako mendebaldeko kostaldea esploratu zuen, baino, kontutan hartu behar ba, pixkat izan zala, nolabait hauzardi puntu hori edo puntu horren astapena besterik ez. gero beste pertsonai batzuk jarraituko dute bere esfortzua, ez da? Eta eh ein baten esan genezake Europar gainontzekoak ere jarritu zutela bere adibidea. Bueno, hau oso goiztiarra da, hau da 15. mende hasieratik hasten dira Afrika esporatzen. Eta kuriosoa da ze, dakiz dutenez, otomandarrek to, eh, bueno, hartu zuten Konstantinopla 1453an, ta honek pixkat zeleratu zuen e, eh, zera, espezien bidearen topaketa hori. Zergatik, ba musulmandarren eh merkatarien kontrolpean zegolako zetaren bidea eta ekialdeko produktuak eta orduan europarrak ba esan zuten bueno ba itsasuntziak badauzkagu goazenea topa dezakegun hasierako bide hori ezta espezie famatu topatzeko eta hauen kontrola lortzeko ezta bueno orduan besterik ez komentatzea da ba bueno erdiaroan existitzen zan eh bueno zetaren bide famatua ezta Garai honetan, ba, bueno, ba, Txina bezalako sonalde bat oso urruti Europatik, ba, bueno, ba, Konstantinoplarekin nola baiteko harrema bat zeukan, ez zuzena noski. Eta ba, bai itxasotik zein lurretik, ba, on, ongiak edo produktuak etortzen zian asiatik, Eta, bueno, bide hau oso zarra zen, osea, erromataren garaian jadanik esistitzen zan itxasoko bide bat, baino, noski, e, garaionetan, ba, bueno, badiru di, ba, ausardi gehiago zeukatela edo konfiantza gehiago zeukatela teknologian, tardun hasiko dira probatzen, ba, nola hiegatu daitezkeen, ba, espezieen irla hoietara, ez Ba, hauek pixkate e, izango ziren abia puntu horren zergatia, ez da? Bueno, eh, elkanoren garaia berez aurrekari batzuk dazka, eta bidai oso importante batzuk egontzian honen aurretik, E, agian komentatu genezake, ba, bueno, e, esplorazioak noski, suposatze, ezagutzen zutela ere e, Basko da Gama, adibidez, ba, bueno, berak India topatu zuen, e, mila larun da largoita maa hori dana. Eta, bueno, e, asuntoa da, nolabait badoa zela, e, lur berri hauen arteko erlazio hori eta mapen bitartez, badoaz nolabait erlazionatzen nola espazio hori, hau da, nola Europa, ba, ezagutzen duten nola konektaturik zegoen beste lurralde batzuekin, eta nagusiki, ba, merkatal bide potentzian loiei esker, ez da? Eta, bueno, horti e, gutxira, noski, bueno, e, ere izango dugu beste horietarikoa itzindari bat, Amerikaren kasuan. Baina, bueno, portuguesen e, interesa hemen, besterik gabe da esateko, ba, haiek izan ziela nolabait, espezien irlak topatu zutenak lehenik, europar er ikuspegi batetik, ezta. Bueno, eta ez hori bakarrik, baizik eta jarraituko dute hortikan eta bueno, Japonia inkluso ba, topatuko dute edo bueno, ailegatuko dira ba 1542an, ezta. Ordun hau pixkat gehiago komentatuko dugu ondorioetan, baino noski e, zonalde hauetan ez zegon jenderik ezagutzen zuen ba hori, Europar pertsona bat, ezta? Eta oso esanguratsua izango da, ba, haien bueno, bidaiak eta nola higatu ziran, tasi ziran, nola baita merkataritzan bertoko jendeekin eta e, paktu eta negoziazioen bitartez, ba, bueno, ba, merkatal sare berri batzuk sortuko dituzte, ezta. Bueno, besterik gabe, e, garaikidak ziren beste gertakari batzuk, bueno, suposatzen historian adituak zeatela guztiak, <laughs> baina e, besterik gabe komentatzeko, ba, hori, e, mila bostun dagoita batean, magaian esiltzen danen Filipinetan, E, zera, este, garai horretan, justo urte, urte berean, Hernán Cortés egongo da azteken kontra borrokan Mexikon, e, eta bueno, ora gertzen da, ten Mexiko DF gaur egun, eta aldi beren, adiez, ba, bueno, e, Espainiak, adidez, Espainiako koroak komuneroen errebaltari aurregin behar dio, eta aldi beren, e, bueno, beste ez era altxamendu bat edo izango da, ba, Nafarroako konkistaren ondoren mantzana, eta noaingo bataia emango da adiez urte bero horretan, ezta? Bueno, gauza hauek besterik gabe esateko, ba bueno, ba indikan e, koro espainarrak e, ari da eta garatzen, ezta? Baina bueno, lur berriak ba ez dira bakarrik e, espezien e, zonaldean egongo, baizik eta bueno, Amerikan ere ba, bueno, gauza berri batzuk agertzen ari zian momentu horretan, ezta? Edo deskubrituak izaten ari zian. Bueno, Orduan, Ontxe bertan gustatuko litzake besterik gabe ba, komentatzea ba ordura arte ze paper izan zuten euskaldunak haien itsasuntziekin ba Europar espantzio honetan, ezta? Zenoski esplorazioak emango dira bapatean, baino aurretikan existituko da nolabaiteko traizio bat, existituko da nolabaiteko eh ba ohitura bat e, zera merkataritzan aritzeko eta baita ere ohitura horrek emango dio konfiantza bat kostaldeeko jendeari eta ontzigintza tradizio bat e, garriko du ere bai. Orduan ez da koinzidentzia, badidez, ba Victoria itsasuntzia, ba hori Euskal Herrian eraikia izana eta bestelako itsasuntzi batzuk, bai es Columbusen e, garaian, ezta. da. Orduan, e, besterik gabe komentatzea, ba gure sonaldean nolabait dago erdigune baten, bale? Osea, ez gaude isolatuta, noski. Baina, e, bueno, mapa honetan agertzen dan modun, hau izango zen pixkat berantiarragoa, baina besterik gabe da, zuek ikusteko, ba, Euskal Herria pixkat kokatzen zen Mediterraneo eta iparraldeko itxasoetatik, e, bueno, hoien artean, ez da? Eta, e, bueno, igualdea agertu da pixkat gaia, ez da? Nola, ba, garraio bide lan hori egiten zuten itxasuntzien bidez, ez oso interesgarria dau ikuspegi kultural teknologiko batetatik eta zergatik ba bueno ba, euskaldunak izan zielako portugesekin batera adibidez ba merkatari gutxienetariko batzuk zeinak iparaldeko ontzigintza eta mediterraneko ontzigintza nolabait ikusteko eta integratzeko aukera izan zutenak edo bueno lehenetarikoak izan zian ordun eh bueno garaio honetan Bagozarren menden, ba, bueno, ezagutzen duzutela e, Euskal Herriaren esportazio nagusienetakoak, eta hauek noski izango zian e, artilea, mestarekin, vale? hau oso importantea zen garaionetan honetan, bueno, Bilbo adidez zentru oso importantea zen iparaldean, bueno, beste zentru batzuk zeuden, adibidez e, Santander, eta bueno, gero gara ez berinetat zehar, ba, e, zera, trafikoa, e, zera, aldatuko da, baino momentu honetan oraindikan gorengo baten dago eta azten, bale? Orduan interesgarria da ikustea, ba nola aintzindari e, hauek edo aktoreak izango dira nolabait merkatariak, bale? Osea, merkatariak izango dira inbertsio pribatuen bitartez ontzigintza nolabait bultzatuko dutenak e, Euskal Kostaldean. Eta aldi beren, ba, haien interesa merkatala izana, ba, ikusten zutenean, ba, eraikuntz Obeagoak edo idei berriak e, beste herrialde batzuek zeuzkatela, bauek bere ganatzen zituzten, eta horrela, haiegatuko gara momentu batera, nun e, hibridazio momentu bat emango dan iparraldeko eta egualdeko tradizioen artean. Vale? Hori pixka detailean ikusiko gu gero Baina, bueno, gabe komentatzea hori. E, ah, markatu, artiaren e, zera produkzioa eta holan, holan datu bat emateko adidez, e, amabos garren mendeaz amaieran. Txu, eh? Bueno, eh, esaten da diez, ba, egualdeko ingala terran, vale? o sea, bueno, eh, Bristol eta lako zonaldetan, Chester, bueno, mila laurunda lorgeita mar urte aldean, bazeuden holan gutxi gora bera iru, iruro gehi bat itxasuntzi eh, Euskal Herritik etortzen zianak. Vale? Orduan, trafiko bastante intentxo bat zen garai horretan, eta e, bueno, e, horrek nolabait lortu zuen edo eman zion Euskal Herriari erlazio oso berezi bat e, eta gehien bat ingelesekin. Eta hau nolabait ikusiko dugu ontzietan, geroago. Nola ba, antzekotasun handi bat izango dute e, Euskal Zonaldean eraikitakoak, zein ingalaterran egindakoak. Eta gerora, inkluso ja, adibideolan kurioso bat diartzearen, ba, Enrique Sortzigarrenaren garaian, E, bueno, Mary Rose famatuan, adibidez, topatu izan ziren, deitzen dianak, e, zera, atxurrak, baino ingelesez deitzen diote Spanish ads, deitzen dala, batxur ba, Espainiarra edo, eta eraikitzen, erabiltzen ziren hauek, dira nekasaritzen erabiltzen diren antzeko, e, bueno, antzekoak, baina hauek erabiltzen ziren, e, zera, forma emateko egurrari. Talakok topatu zian, erzuma orduan pentsatzen da, ba, baliteke hori, ba, emengo karpinteroak ba, bertan lan egitea, eta e, bueno, alderantziz ere. Orduan, e, bueno, besterik gabe komentatzea, gara honetan hasten dira pixkat nola e, espedizioak. Eta espedizio hauek, ba, bueno, ez dira bakarrik artile eta burdina saltzeko eginak, baizik eta bidez, arrantza eta baleiza ere hasiko dira gara honetan. Vale? Orduan, bueno, baindekan, kostatu kostaie pixkat, aiegatzea terranobara, vale? lehenengo datuak edo dokumentuak, badirez, lapurtarren kasuan, ba, mila bostuen damabian, izan gugu, lehenengo bidaiak e, bakalau bila, eta mila bostuen dama zazpian edo, xelma barkamek, ba, berak topatu zitun dokumentu batzuk hemengo artxibotan, eta orduan bai, hitz egin dezakegu, ba, ternuako arrantzaen inguruan. Baina ordura arte, ba, ez dago evidentzia dokumentalik. Bueno, Orduan, besterik gabe komentatzea ba hori, existitzen dala influenzia zeharkatu bat edo, hori, e, merkataritza eta ontzi gintzaren arten. Bale? Bueno. Ah! Jesus. <laughs> bueno. Eh... Marcel Puyol i eh, Jamelik, bueno, bera da katalan arkeologo bat. Eta, bueno, berak kontatzen digu pixkat nola, eh, ja, malau mendetik, ematen ari dan, prozesu kultural bat, zeinean E, Euskal Herriko itxasuntziak adibidez, ba, azten dira nolabait teknikak kopiatzen edo teknikak integratzen haien ontzietan. Eta amalagarren menden oa indikan diferentziatu ditzazkegu modu argi baten ipar eta egualdeko tradizioiek, bai? E, baino gerora, bueno, esaten dugu, Klar, pixkat pixka trampa nahaztu esatea, ez da? Osea, nahazten dira edo batzen dira tradizioak, ez da? Baina gauza da, e, bueno, gutxinak agertatzen nahi da, eta besterik gabe gertatzen dana da, ba, teknikak tradizio batetik bestera pasatzen diala eta e, dute. ezta. Orduan, besterik gabe esatea, ba, bueno, gara inoetako itxasuntziek, ba, hori, e, bueno, deitzen za, naoa, bale? Da, itzolan bastante generikoa, ez du errepresentatzen exactamente forma bat, baizik eta da, dokumentuetan idazten zuten gauza bat. Guk ez dugu pentsatu behar, nao bat esaten zutenean, pentsatzen nahi ziala, itxasuntzi zehatz eta dimentsio zehatz batzukin. Baizik eta da, termino generiko bat. <coughs> eta arazoa da, klaro, ontzi, ontziak aldatzen dien einean, itz bera erabiltzen da, baina ontziak erabat ezberdinak dira. Vale? Orduan, garai honetan, e, bueno, besterik gabe ikusten dugu nola, e, bueno, ba, azten direa ja pixkat, Atlantikoko itsasontziak mediterraneora sartzen, Eta orduan Mediterraneoko eta Atlantikoko teknika ezberdin horiek adiez kasu horretan e, komentatzen dugu trinkadura. Ez dakit entzun duzuten trinkadura, eh en castellano trinkadura estingladillo, tingladillo, <laughs> para la e, bueno, ez nagusia iparralde eta igualdearen artean zan pixkat nola kokatzen zian e, olak itxasuntzian eta olen kokapena ba pixka definitzen du ba bueno bikingoen tradizioa izango da alde batetik eta beste izango da gehiago greko feniziar e, romatar tradizioa mediterraneotik eta hori izango da deitzen duguna euskeraz topeka edo topera eta e, gaztelar ezatzen da atope la construcción atope eh bueno itxin, hori ja saldu gutzegondo bateri batekin Baina, bueno, besterik gabe, Eh, esatea, ba, bueno, gara horretako itxasuntziak azten iraia bela erabiltzen, vale? Bela eta timonak axiala ditzen dana, edo timondeko daste, gazteleraz, dala, hori, erdian kogatzen zan eh, timoi bat, bueno, hau pixka oinarrituta bueno, interpretazio bat da, baina timoia eta belak, ba, gara horretako, eh, zera, adieraz lehi dira, hau da, zumaiako e, ez dakit ezagutzen duzuten. Nahi, Bueno, asuntoa da, e, hori alde bateri dakagu, trinkadura izango dana, irudionetan agertzen dana, bale? E, taulak pizkat, e, bueno, holak barkatu agertzen dira, bata besteran gainen, bale? Pixkat, teiatu baten forma daka, baina buelta eman da, bale? Holan <laughs> imaginatu. Eta, e, hol hauek hartzeko edo sortzeko forma, zan, e, erabilita edo, ez zituzten zerrak erabiltzen gara honetan, ere ez zituzten kuñak. E, orduan, ze arazo zeukaten, ba, hol baten lodiera, ba, bueno, lodiera maksimo bat zeukaten, eta hori izan, ba, hori, haien tekniken bitartez, ateraz zaketena. Ze gertatzen da, amagos mendean, ba, aldaketa txiki bat ematen da, ba, e, burdina, burdinezko zerra onak eta luzeagoak sortu zituzten, Eta apaten e, horrek irautza moguko bat sortu zuen itxasera ikuntzan. Orduan ezakit ikusi duzten emengo irudian, e, hau izango da atope, bale? hori o sea, izango da trinkadura, bai? Osa, ez deitzen diote lapstrake edo clinker, baina, opa, baina, e, atope izango da bata bestearen ondon kokatzen dianak, eta besterik gabe, ba, bueno, modu bastante simpleago baten sortzen zianak. Denaen, e, atopera edo topeka sortzen zian itxasuntziak, beste teknika baten bitartez sortzen zien. Eta hauek izaten ziren e, zerra berezi batzuk eragilita. Vale? Eta normalen, bi pertsonen artean erabiltzen zian zerra hauek. Bueno, da, adibide famatu bat, e, bueno, San Juan Baleontzia, e, guztiok ezagutzen duz, duzutena. Baina hori da, topeka egindako itxasuntzi bat. Vale? Eta adibidez, e, itxasuntzi, hori, e, trinkaduran itxasuntzi bat izango zen bikinguen kasua, adibidez. Vale? Eta besterik gabe, hori, zuek ikusteko nola sortzen zituzten e, golak, ba, erabiltzen zituzten bi pertsonen artean, eta horrekin ba, sortzen zuten e, lodiera zehatz bat. Bueno, garai honetako itxasuntziak oso kuriosuak dira. Ze, berez, gertatzen da, e, bueno, ba, sortu zituzten itxasuntzi hauek e, erantzuten zioten pixkat garaio horretako gerrari. Bale? Ez dakit, fijatuko zareten, baino itzaldi honen amaiera, ni baino espertuagoak izan guzarete. <laughs> Eta ikusiko dugu nola itxasuntziak zukaten haien brankan edo proan zukaten deitzen dana gaztelua, bale? o kastillo, el kastillo de proa. Eta zergatia ba oso simplea da erdiaroan, ez dakit ezagutzen zuten erdiaroko gerra edo, baino erdiaroan nolabait altuerakin jo jokatzen zuten. Altuerak ematen zion bentaja e, zera, erasotxaiari eta itxasoko bataiak izaten ziren gazteluen arteko bataiak izalakoak. Osea, oso ez ziren itxas bataiak, baizik eta besterik gabe, itxasuntziak erabiltzen zituzten erasotzeko eta altuera erabiltzen zuten ba, arkuak eta geziak e, tiratzeko goitikan ze hortikan ba, bentaja nabaria zekaten. Ordun, elkanoren garaira, ahigatzen garenen, naiz eta ja polbora erabiltzen hasten dira eta olako gauzak, ba, oaindikan erdiaroko nolabait kutsu bat existitzen da itxasera ikuntzan, vale? eta pixkat tradizioa ba, olakoa da. Orduan, ahigatzen garenen kol, eh, eh, zera, e, eh, kol, kolon, eh, kolonen garaira, <laughs> ba, olako itxasuntziak e, topatu genitzake, bale? Hauek, adibidez, ba, kasu honetan hauek dira ingeles marrazki batzu, eta hau izango zen italiar estiloko errepresentazio bat. Bueno, hemen kasu bastante berezi bat, ama osarren menden ari ez, e, oso errepresentazio kurioso bat dago, baleontzi bat da, mila, bost, mila eta gertzen da mapa baten, baino begira, eh? Osea, hau da Mezia de Viladestes, izeneko portolano bat, Mallorcako, bueno, eskolak egindakoa edo eta mapa hau da besterik gabe, ba hori kostaldeko eh, zera, eh, kostaldeko eh, mapa bat, vale? bueno, ez dakit ikusten duzuten, baino hau izango zan Afrikako iparraldea, vale? Mandiot buelta ikusteko non dagoen zauda zeuda interesatzen zaigun itsasuntzia. Baino berez hori, e, Espainia hemen egon zan Euskal Herria hortik, eta hemen dago bale bat, bale. eta honek erakusten digu, ba, badirudi edo izan zitekena, ba, kantauri aldiko itxasuntzi bat, baina noski ezin dezakegu hau demostratu e, irudi bakarraren bitartez. Baina, bueno, interesgarria da ikustea, ba, hori, ba, nola dakaten erdiaroko estilo hori, ez da, esan duguna, e, zera, gaztelu horrekin, ez da, Eta ja ikusten dugu ba, timondeko dazte edo, timonak eta baita ere, ba, bueno, mastelak ere, ba, azten dira, garatzen, baina gaindikan oso simpleak dira, gara honetan. Ia, ja, pixkat, geroago, irudi hauek, badi bez, erdian dakagu, e, mataroko koka, dala maketa famatu bat, pentsatzen da, magosaren mende erdi aldekoa dala, eta fideltasunez egindako maketa bat dala, oso proportzio interesgarria dazka, zeda, erabat, bueno, da, izango zen, abiadora gutxiko itxasuntzi bat, ze dauka igual bi bat proportzioa, vale? O sea, sakoneran bat eta luzeran bi, vale? eta itxasuntzi hauek izango zian, besteri gabe, bakargako itxasuntziak, o da garraio bidean erabiliko zian itxasuntziak, hemen ezkerrean e, ikusiko duzute, hau izango zan, este, Genova, vale? hau izango zan, genobesen adibidea. Eta hemen ikusten ditugu, ba, bueno, gazteleraz esaten diote karraka, Baina, bueno, ni egia esan itzekin ez e, Ze dokumentazioan ere ez dago argibiderik batzutan. E, batzutan hitz berak erabiltzen dira, e, barkatu, hitz ezberdinak erabiltzen dira itxasuntzi bera izendatzeko. Orduan, besterik gabe komentatzea, ba, e, itxasuntzi hauek konfiskatuak izaten zian erregeagatik. Vale? Orduan, batzutan, gehienetan, merkataritzan lan egiten zuten, baino batzutan, gerran erabiltzen ziren. Ta gerran erabiltzen zirenean, ba, orduan, kasu horretan, ba, bueno, prestatuta zu den pixkat defentsarako eta borrokatzeko, ez da? Adibidez, kasu honetan, Zumaiako exbotoa ba, bueno, hau izan zen, Gibraltargo bataia e, baten ondoren emantzana Portugesen portuguesen kontra, mila, bostun, e, mila lauren da irugitama zazpian, eta e, garai ba, horretako errep errepresentazio gutxienetariko bat da. Vale? Errepresentazio gehienak dira Italiako Eh, errepublikako e, eh, zera, hirietakoak. Eta ikusiko duzu, eh. Baina, bueno, eh, besterik gabe, hori komentatzea, zuek ikustea, ba, nola, bela bastante simplea da, ez dira, itxasuntziak, erabiliko ziranak, ozeanoan zehar, baizik eta hauek, kabotajea, erabiliko zuten, bale? Kabotaja. Orduan, itxasuntzi hauek ez dute behar karga handirik, baizik eta besterik gabe, ba, bueno, igual emango zituzten aste batzuk edo, edo hilabete bat edo, e, eh, zera, itsasoan, Baina, bueno, batzutan hori, jungo zian, Euskal Herritik Genovara, Veneziatik igual e, Londresera, inkluso. Bale, ordu, hauek, ba, Europa mailan mugitzen ziren. Ez ziren, nolabait, e, itxasuan zehar, e, eraikiek izan, ez da? Ta hauek izango dira, nolabait, asiera horretan, e, e, esplorazioen astapen horretan, e, erabiliak izango dian, itxasuntzi motak, bale? bueno, adibide gehiago, hau Napoleseko beste adibide batzuk, adibidez, e, kasu honetan esaten da hauek, e, itxasuntziak hauek izango ziren judutarrek ordaindutako ontziak, eta Napoleseko irira iegatzen zirenean, bagin zituzten nolako errepresentazio batzuk e, zera dokumentazioen, baina besteri gabe, erakutsi nahi dizu, dizu da, ba da, kate, esanguratsua dan e, proa hau, bai, gazteluakin, bai, eta hori mantentzen da, osa pixkat, E, naiz eta ez izan funtzionala erabat mantenduko da, vale? E, estilo hori. Bueno. Beste representazio batzuk, vale? Nik nahi dut besterik gabe zuei botatzea informazio pilo bat, gero zuek atera zuen ondorioak, vale? Tener <laughs> interesada zuek ikustea bat ze motako e, garaiko iturriak dazkagun, ikonografia, o sea, naiz ikonografia dala estilo artistiko bat, ez da arkeologia, vale? O sea, polite zan, ni etortzea zuei irakusteko, ba, berrogeita mar Euskal Herriko itxasuntzi, edo jo kese, bai? baino ez da golakorik. osea, ez daude ez da berrogeita mar itxasuntzi, amasei eta e, mendean, garren arten, Europan. Bale? Orduan, nik besterik gabe nahi dut zuei transmititea bai pixkat bat zedagon. Ze esagutzen dugun arkeologoek, eta zuek ere ba esagutzeko bat zedagon ze gero noski gehiago dago. Osa, sea, ni, ni adibidez, nik ikasiut e, bueno, Europako arkeologo onenetariko batzuetatik, eta hietatik, bai, bueno, kopiatu ditu metodoak eta teknikak nolabait, e, zera, antzemateko, bat, zen botatako ezagarriak zeuzkaten gara honetan eta nola antzeman aldaketak, adibidez, ze hori da pixkat, saiatzen egin aizena egiten hitzaldi honetan. Pixkat, zuek ikustea nola, etortzen garen, itxasuntzi horietatik, bai? Hau ahi ez, este, dagoen itxasuntzi hau. Hau izango zan munitxeko representazio bat, hau eliz baten. Elizak dira kriston iturriak, itxasuntziak, zera deskribatzeko. Benetan, eh? Osea, tontakeri bada, baino, eh, osea, badaude, representazio batzuk diala itzelak. Eta batzutan detaile oso onak dazkate eta teknologia esagutzarazten eh, digute, bai? Bueno, begiratu hemen, beste adibidonetan, ba, baduzkagu beste itxasuntzi batzuk, bai? imaginatu gaztelo hoiek, osea, funtzio bat zeukaten ere nabigatzean, navigatzean, bale? Osea, zeharkatzen zutenean, e, zera itxasoa, proa izan behar du beti altuagoa, ze horrek hartzen du brankak, vale? e, brankak hartzen du e, la, la roda, en, castellano, se dice la roda, hartzen zuen, e, zera, e, non da, la ola? <laughs> Olatua. <laughs> Hori da, Ordun horrek hartu behar zuen kriston, e, tentsioa, bale? Orduan, normalean, e, itxasuntzi baten proak dauzka hiltze gehiago. Adidez, San Juana itxasuntziaren kasuan, hiltze pilo bat gehiago zegoen proaren aldean, ze horrek hartzen du tentsio gehiena itxasuntzian. Gero gainontzeko partean noski hiltzeak behar dituzte talakoak, baina proaren partea da e, zera indartxuenetarikoa. Baina, bueno, ikusten duzuten ez, ba, garai honetan oa indikan, e, ikusten dugu ba, teknika eta gerrarako estiloa ba, bastante arkaikoa dela o sea, bastante erdiarokoa, vale? Bueno, bagoaz beste pixkat aurrerago, vale? Hau ja, Beneziako kasua izango zan. Beneziarrak izango dira, bueno, genobesak, portuguesak, euskaldunak, e, jun, eta Beneziarrak izango dira, Europa mailan erreferentzia. O sea, amabos garren mendean, eta amasi garren mendean lau kostaldeko e, komunitate hauek izango dira, e, punteroenak, Vale? Osea, erabateko aitzindariak izan zian. Veneziarrak eta genobesak adidez, ba, kontratatuak izan ziren ingeles erregaren gatik. Vale? Baina gero ere, e, Euskaldun itxasera ikuntza, ba, hori, hemendik ere saltzen ziren itxasuntziak, beste leku batzutara. Vale? Hau da, Venezia, vale? amasi garren mendeko hasierako irudi bat, eta besterik gabe irakutsi nahi dizuet, ba, bueno, ze itxasuntzi politak diren, <laughs> Bai aldi beren ere, ba, zuek ikustea nola evoluzionatzen di joan asuntoa. Ez dakit fijatu zareten, baino amabos garren mendeko itxasuntziak e, bodega txikiagoa zekaten. Amasi garren mendera sartzen garenen, geroz eta karga handiagoa e, izango dute, eta bueno, italiako itxasuntziak ezagunak zian karga bastante handiagoa izategatik. Gero e, ikusiko dugu, ba, Euskaldunak ere, ba, bodega oso handiak zezkaten amasi garren menden bueno, besterik gabe zuek ikusteko ba berriro. Eh, dazkagu esanguratsuak dian gaztelu horiek, ezta? Proan ikusi dezakegun gaztelua eta gauza bera, ezta? Hau ez augarri bastante ez da gaitezke batzutan, osea, arkeologoek saiatzen garenen gauzak azaltzen, batzutan gauzak besterik gabe dira tradizioa. Osea, ez dago exactamente logika bat. Vale, batzutan da logika kulturala, beste batzutan da besterik gabe batzure e, zera, zure irakasleak erakutsitako teknika bat da, edo berak erakutsitakoa da, eta ikasleak besterik gabe kopiatzen zuen ikasitakoa. Vale? Orduan, batzutan ez dio, exactamente erantzuten eh, aspektu teknologiko hidrodinamiko bati, adibidez. Baizik eta besterik gabe, ba, bueno, bai egiten zian gauzak zian. Vale? Bueno, eh, hau adibidez, izango zan, eh, kadiz, mila bostun da mairuan, eta hemen agertzen da, bueno, piskat ez daka kalitate oso handia, ikusten duguna da hemen indiaseko flota prestatzen, vale? indiasera juteko. Eta niri interesatzen ditau, ze hemen ja ikusten dugu pixka gehiago, ba, nao izeneko itxasuntzi horiek, nola ja badijoaz, ba, evoluzionatzen, eta dide, ze hemen ja ikusten dugu, este, proako gaztelua, bai? Eta e, popako gaztelua ere, ba, nola altsatzen dijoaz zergatik altxatzen dihoa, hau da, bordak geroz eta altuagoak ziran. bale? Eta hau, norbaitek izan dezake, jo, ba, zelako tontakeria, ez da hori da konturatu zareten <laughs> dana. Baina, bueno, asuntoa da, e, itxasuak geroz eta e, zatarragoak eta e, zera, zaiagoak izan, ba, bordak geroz eta altuagoak, olatu handiagoak, e, zera, eramateko kapazak izango ziran. Hau da, gerozeta borda altuagoa, ba, tormenta handiagoetan sartu altziran. Eta bizirik atera. ¿vale? Ze itxasuntzi geroz eta txikiagoak, ba, imaginatu, temporal baten erdian, edo kaitz baten erdian, ba, galtzeko errazagoa izango zen. Orduan pixkat funtzionalitatea bat, ba, hauka, ¿vale? Eta gero ere, bueno, e, itxasuntziak, e, zera, ozeanoan zehar navigatzeko, ba, hori, e, bodega handiagoak beharko zituzten gara honetan. Baina, bueno, hitz egiten ari gara, oa indikan, eun eta berreun tonelada bitarteko itxasuntzietaz. Vale? Bueno, beste adibide batzuk, e, kasunetan ezkerrean ikusten dugu, hau izango zen, Ant Antwerp, e, izeneko iria, hau izango zen, Flandesen edo, gaur egun, e, Holanda, ez da? Eta erdian eta e, eskuinean ikusiko dugu ba, portugesen kasua. Portugesak izango dira aintzintari, bos minutu, vale, primeran. E, portugesak izango dira aintzindari oso esanguratsuak, eta Euskaldunen kasuarekin konparatu dezakegun bakarra, esango nuke. Ze Europa mailan esaten danean Euspaina herri itxasuntziak ziala, askotan Euskaldun itxasuntziak zian. Hau da, hemen erakitzen zian, baino gero gaztelako koroaren bandera zera maten. Portugesak Portuguesak erakizituzten itxasuntzi hauen bitartez, juntziran Indiara eta iagatu ziran Japoniara. Vale? Eta Portugesak egiten zituzten e, itxasuntziak behar zuten oso handiak izatea. Espezien irletara iagatzeko. Bueno, Ia pixkat, eh, amaitzeko itzaldiakin. Bueno, eh, ere beste itxasuntzi tipo bat eh, erabaitzen zuten, eta garai honetan oain modan dago. Vale? Garai honetan karabelak izeneko itxasuntziak oso esan txuak ziren, eta asko erabiltzen ziren. Oso kurioso da, ze bapaten mila bustun aurrera, nola erdi desagertzen dira. Eta gero bai ezagutzen dira, adibes, karabela de armada, edo, deitzen dianak, pixkat handiagoak dianak. Baina, bueno, erabilidut irudi hau, baina egia esango dizuek ez dakit ze, ze nola, no, zenolakoa zen karabela bat exactamente, vale? e, hori inkluso esaten dizuet, eh? portugaleko esperturik handienak ez daki exactamente zehazten, zezan exactamente karabela bat. Ze, ez dugu topatu itxasuntzin mota hori eta gero dokumentu bat hori korroboratzen duenik. Baina, bueno, besterik gabe izatea Portugal eta Euskaldun itxasuntziak ja topeka erai, e, zera, eraikitzen zuten, Geroz eta itxasuntzi atlantikoagoak eraikitzen zituzten, hau da, zeharkatzeko zeanoa. Eta, e, bueno, besteri gabe komentatzea, ba, oa indikan, Nau e, nao viktoriaren inguruan, ba, bueno, ba, gauza gutxi esan dezakegu, egia esan, eta ni horregatik zeratu naiz gehiago testu inguru garaikide hori deskribatzen, baina arrazoi baten gatik, bale? Bueno, hori beste representazio bat e, garaiko, zera, ikusten zuten ez, artistak batzutan, oso artistak dira, eh? <laughs> ez, ez daka zergatik e, zehaztazuna izan behar. Bueno, besterik gabe izatea, pixka ja izteko asuntua, e, erabilitut ga, garaikideak zian adibide ezberdin hauek arrazoi baten gatik. Eta arrazoi hau da, ba, azken finean, kostalde ezberdinak kontaktuan zudelako. Vale? Eta teknologia nola baita ez nasionala. Garai horretan jendeak ez kontzeptu hori, nazioanen kontzeptu, baizik eta existitzen ziren itxasuntziak eta zu iparraldera zein egoaldera baldin bazi ba, ikusiko zenun antzekotasun oso handiak zu dela. Bale? Tardun, besterik gabe esatea, ba, Euskaldun zonaldean erikitzen zian e, itxasuntziak, e, Euskal herrian eri, eraikiak zian, baino kulturalki esan antzekotasunak zeuskatela bai Ipar Europako ba, zein Mediterraneoko itxasuntziekin, eta baita ere diferentziak ere topatu genitzake baina hauek zentzu zian exactamente, e, ezingo nuke zehaztu, igual amasi garren menderako bai, gara honetako indikan ez dago asko. Eta bueno, e, ez dakit, igual hau maigainerako utziko dugu, edo... Bai, ez, beste gabe esan nahi nuen, kuriosoa da bidez, Portugesak portuguesak juntzianen Japoniara eta holan, e, bueno, galderetako bat izango zen, nola, ze, ze, eragin izan zuen honek, ez da? Bapatean, Europa ritxasuntzi batzuk agertzea Asian, bai? ba, da, zera, adibidez, Japonian eta Txinan, aziziran kopiatzen, e, ez dakit, esagutzen duzu den gabia bat, gabia da bela bat, bai? e, itxasuntziaren goikaldean kokatzen zianak, goiko e, zera, e, goiko aizeak arrapatzeko, bai? eta gabiak, adibidez, Junkoak, hau da, Japoniako eta Txinako itxasuntzi tipoak, asten dira kopiatzen Europarrek erabilitako gabiak. Eta hau amasi menden gertatzen da. Eta, bueno, hau da, besterik gabe horietariko gauza bat. Baina nik uste, da, eh, hori, pigafetak, ematen zion bere erregeri pixat, modu xumean, ez da? Hau da, nere egunerokoa, ez da? Baina, ez ez dakit ulertzen zuten momentu horretan, ze puntura nio mundua irekizan nolabait gutxinez aukeren irekiera bat, ez da? Hau da, baten itxasuntzi txiki batekin, xume batekin, buelta eman alzioten eh, munduari, eta kulturatu ziren, ba hori posible zala, eta nolabait, tamalez esplota, esplotatzeko aukera zegola, ezta? Eta, bueno, hortikan, ba, ikuspegi merkantilista batetik, ba, hortikan abiatu ziren. Eta, bueno, besteri gabe, ja, isilduko naiz. <laughs> Eskerrik askotzen atentzioagatik eta, bueno.